Eibarko astelen abiotalekoan partidan erabiliko dituzten berotzeko badakizue, beste pilota batzuk erabiltzen dituztela, eta gero azken minutuetan ateratzen dituzte epaileek kutsatxoan presentaturiko kutsatxoan gordetakoak, eta horiek erabiltzen ari dira, eta pilota seriorik bada tartean. Bai, ala, ematen du pilota azkarrak, ematen du, Hemen, bueno, beste batzuk gara lasixoa badia, baina bat edo beste, hemen sakatu eta giroa bezala sartzen da hemen, Erreboteko zulo hontan eta bai, nahiko azkarrak ematen du elurren eta. Zu gorein dik bau, zu empatizatzeko gaitasuna eta zeure burua ikusten duzu hor, ba, posible da. Beharrean eta... Ez egie da, baina egie da atzelari di pilota berri eta denen, eta dizdira hori daukenen, errestorako eta beroketa egitera atera eta impresio egiten do, ala da. Bote egiten utzi ezkero eta tximista bezala sartzen da, eta askotan txarra izaten da, bote inezker pareta jo, eta ez dakizo noratea bartza izan osongi pilota. Azken alde honetan, Abel, entzuten diegu Sarri Xamar pilotariei, bueno, behar badar saskien dauden azkarenak edo bizienak topatzen edo aukeratzen dituztela, gero gastatu egiten direlako, eta bar, ez? Partidua gogortu bala, bailetak gastatu egiten dela, tanto egiteak gehiago kostatzen dela, eta orduan hori entzun izan diegu azken bolada honetan, bati baino gehiago hori bai. Bai, eta hori egia da, gero pilota bizka bat bere bizi edo, eta lasaitu iten da, lasaitzen denen pilotari berare dominatzen do pilotari, baina hasiera baten, berak dominatzen zakioztu, eta hemen atzeko erreboteko zulontan, eta egizan, pisu handi hartzen do, edo behintzat ez dakizo, osongi nola jarri, bereziki ezker pareta alden. Eta Jokin Altuna sakatzaile ona da, eta Peña Berriz, ba, honek gaitzeko abiadura, ematen dio sakeari, eta... Erraza hori eustea. Bueno, ba, Jon Ander Peña Tolosarraren zat partidako lehendabiziko sakea, argi dute, aurretik erabakia zuten, itzegina zuten, ze pilota atera. Bai, oso argi den, Alaxe, egin dute autua, eta... Eta minutu erdi ba, Xavier Martin Erauskin ondoan dudalako, Martin, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, dirua, konta iguzu. Dirua altunan da aldetatzen da. Egun iruro gehiri egia momentu enten ikan. Ez, zeuk partidu irek ikusen duzu, favoritarik ikusen duzu? Bueno, partidu beti komplikatu gizaten die. Asi iran ala ematen do, altuna beti errespetua jartzen do, eta bere aldeetatzea normala da. Baina atzore ikusi izan da, garre eozinek irabazin lehik. Eskerrik asko. Hale, ba, gero. Atzo dirua doblean irten zen enordi eta zabaletaren alde eta kaldu egin zuten. Eta gaur, ba... Alde hundirik gabe, atzo bezala, txu, alegia, alde hundirik gabe, atzokoarekiko. Egun iruro behiri, gurutzatutako, ezkondutako parioak, alde hundi xamarra da, favorito. Gorriak dira, apustu zaleen zat, ikusiko dugu asmatzen duten, lehen da biziko pilota hori. Ezker orman sartu zaio, bari ezkurrenari, ezkerrez. Sobera loratu du, bete-betean goiko txapara aldegin dio. Eta gorriek ez dute urdinek bezain argi. Bueno, ez dute, demora askorik behar izan, baina aurrez erabakia ez zuten sakea ez. Atera dezakegunean, alako aterako dugu hori ez zuten erabakia. Saskira joan dira, bien artean hitz egin dute, eta lehenbiziko, edo bat zenbaki duen pilota ateratze erabaki dute. Baita gero Xabik ere esan dio jokineri, bat ezberdin eukitzeko gero, beraz. Pilota antzeko egigoikio zeuro askire eta beste bat, beste era batekoa, edo beste modu batekoa. Bigarren tantoa jokoan. Altuna sartu da, Mari Ezkurrena atzera. Peña bigarrena. Sotamanoz Jokin, gantxoa erdi-erdira. Atzera. Gora. Txapan izan da, bai. Eno, ba. Txapa bana jo dute, urdine. Motzean jotako pilotakaren ondoren altunak, bueno, oso pilotaka da azkarra izan da, eta zer honik egiteko zuen erraza, baina oso jokaldik azkarra izan da altunarena.
Peñak atzeratzea erabaki du eta gora joan zaio. Luze, oso luze ateratakoa. Intentzio guzikin. Seita iru laurdenetik atzera egin du Punpa pilotak. Tolosa. Zabal-zabaletik anabetarra. Eroritakoa. Bolea ona altunak. Atzera Xabi. Ezkerrez osongi gozatzen hasi da eskuinez gozakaitzego Xabi Tolosa, lehenengo tantotan. Ongi, Mari Ezkorena, urrundik altuna, ordu, Jone. Baina, huts ongi egin du ba. Berak espero baino azkartxeago, etorri zaio pilota hori, azpi-azpitik. Eta ez du bat ere kontrolatu, eta hiru pilota galduak, dagoeneko urdine. Bai. Hori xe da, basa, iztu beharreko. Hori da. Eta pikoteneko hori do, eh? Bultza asko iten dula, bino, partidio batzutan galdure geixko indo, partidio irabaztek, irabaztek behar duna, bino, geixi. Gehiegi galdu due, gehiago galdu due. Eta hasieran ikusi da, jokin altunak, hemen aireko, aire sartzeko imintzio iten baldin bado, aurretu iten daia Jo Mari Ezkurrena. Eta hasiera honetan, ez da oso eskugozo hasi Jo Mari Ezkurrena, eh? Eskuinekin ere. Korrezpana, pilotak ada bat gozatu du orain arte. Seitar ditik. Hau bai. Hau ona. Bai. Jaso Tolosak. Bota Espeina, baztertu gintzaio. Bota mano altunak. Ongi Tolosa. Ezkerraire bizi-bizia. Eta peinari eskuan katiatu egin zaio. Zuzenean Sabaira aldegin dio pilotak. Lau eta huts. Mari Ezkurrena atxeden gunera etorri da. Artida apurtxo bat eteteko asmoz. Baina penaldirik eskatu gabe. Arantutako penaldirik eskatu gabe alegia. Alau eta huts. Eta tira, hau altuna gairez egindako zatzen bazitekeen. Beste hirurak urdinek aldutakoak izan dira. Eta hau guztia oso demora gutxian. Bai. Aukerrezpan hau, Xabier. Eguerri inguru aitan jokatu zen partion jokin altuna, askotan saiatu zen Jonander Peñan, gantxo sartzen zenen, zabal alde jotzen eta Jonander Peñan hankak bilatzen, eta gaur ere alasira pixka bat, eh? Abia dura eman, bere pilotak adei eta luze xamar jokatu. Ari Ezkurrena, atzera, altuna seitik eraman, Peña ez da sartu, Joni utzi dio, honen zartada bikaina, ezker sotamanoz, era manano eta rakxokoan ongi! Abia durarekin egindako arrematea izan da, pasatu egindu altuna. Erra tantoa. Beno, oraintxe agindutu, lehen da biziko aldiz, garbi, Mari Ezkurrenak. Bare bat zartada erra jo ditu. Altunak seiti gaire zera mandu bat, beste hau zazkiti Tolosak. Eta Jonan derrek. Erki bukatua. Bai, hor txokoan gaina gustagarri uzten du Jonander Peñak, abia durakin dotore gainea, estetikoki ere. Eta hor aukerako harrapatzen maldin badu, eta ongi ke maldin badu oso zaila da eramakik ez. Eskotan bien tartera iotzen dut kasi. Bueno, bakarrantzitsua zen Peñaren zat. Bueno, eta bikote urdinaren zat, batak eman eta besteak ongi bukatzea, ja, eskabat. Beren nortasuna erakusten hasteko, partidan sartzeko. Bestela batzuetan gertatzen da. Atzo elordiri gertatu zitzaion gaizki hasi eta gero bere lekurik aurkitu ez. Blokeatu eta ezin bererik eman. Alaxe da, bai. Sotamano indartxu altuna. Eta kendu, bederatzi eta laurdeneta. Aparte izan du da, eh? Badakatza eskuin horretan. Bai altunaren besoetan ere. Tolosak utz. Bi eta lau. Azpitik etorri dako pilota zen hau ere. Garbi-garbia nola nahi ere. Gaizkio du. Bi eta lau eta orain arte galdutako dezente.
Ai, galdutako dezenten, arrazoietako bat oidare bai duitzen zait, pilotak azkar daudela oen diken. Hemen xa Bitolosa ematia joan da, baina oso berandu tira dio kolpea, eh? Soatzen hartu do pilota esan nahi du. Oain arte, irutxut zait, eskuinek ibiska bat jartzera joan dela pilota, oain kontan gehiago tira nahi zion kolpea, baina ez dito muimentu behar, berak nahi bezala. Peña bigarrena. Sotamanoz dena gozatu ditu Jokin Altuna gorain arte, eh? Eskuin Sotamanoz. Baita hau ere. Hau ere bai. Erraz. Oso erraz bai. Ezkerra irea oinetara, eraman Peñak, sokoan, hori ere jaso eta atzeratu. Tolosa. Luze, luze. Eskatu. Eta bildu, Jone. Beste Sotamano bat. Xabi. Kontrakantxatik. Erki atzeratua. Ezker Orbarantz gainera. Pilotara da. Ederra izan da anoetako atzelari arena. Bost eta bi aurretik. Ona oso eta oso bizi ikusten den hasiera hontan Jokin Altuna da, eh? Joku sartzen denen nabaritzen da eskuinez, Sotamanoz dena gozatzen da urruti hartzen. Ezkerrez aire sartzen denen askotan hankak bilatuz, Jon Ander Peñari, baina hortik aurraia nasiken dik aurkari. Hemen ikusten dare bai, eh? Peña eta Marizkurrena, Marizkurrenak urrutitik sartzen baldin badu, ikusten badu aukera sartzeko Jokin Altuna, ja berehala erne jartzen da aurreatuta zabalalde egiten do bizka bat. Era aurrelari dira untzeko. Sortzen duen ezin egona. Hoi da. Urduritasuna. Honek daukan... Bueno, une honetan daukan bizitasunarekin eta berezko doain teknikoekin, ba... Aurkari egi ez dide uzten. Zazpien, lasai egoten. Gantxoa, txapara! Aukera garbia zuen ba, sartzekoa zuen. Baina txintxea jo du pilota horrek, sei eta bi berriz ere, lautanto zaurretik, favoritoak, Altuna eta Tolosa. Joseba Ezkurdia, arratsaldeon. Eberdin. Bueno, ze irutzen ari zaizu partidua? Bueno, ikusietena, ez da hit, faiok eta ideok itzen, baina tensioa, ritmoa, laurak ikustea ba, pelota ongi atatzen zaila eskutik, bizi atatzen zaila eta egizan bago, no? Partiu politik ikustea. Urdinak eitxo paritzen? Bai, ba, oain goz bai, baina handi partidua oso gelditzea. Azkenen ba, materiala de bada hau, eta nik uste ba, laurak ongi ikustetut, ba, oi, igual, pixiat opari batzuk gehitxo urdina, baina bestela ba, handik gane partidua bada. Zuere ongi ikusi zaitugu, baina ez duzu hogeita bira iristerik izan, naiz eta hogeita bat, emeretzi aurretik izan, duzua. Bai, azken handi honetan eta garesti dago, hogeita bihar ego tantoi. Ba, jo ez, asetik gaztea ba, lasaiago, konfiantza gehiokin, eta gauzako bekin, ez. Poliki, poliki, bueno, baina aste gorrak eta nekatu denago pixkal, baina bezala ba, konfiantza dago bekin asetik gaztea, eta berba, horreixa guantatzen den. Honezkero, jada lanean asita, urrengo erronkari begira, buruz burukoari begira, bai, fronto jero handik ganez zetik, igual aste honetan, sartu eta urrengo entrenamendua, ez den nahi pasatzea dez, baina fizikoki bai, ja, fizikoki aurreko astea eta hau ja oso garrak izan dira, astea luzeik ezait, baina egin sama, bueno, estil honetan dut izitea gaur jokatzeko, eta guztia, egin sama entrenatuko benak txuriz dira, da, bai, ja, buru bizka, ja, poliki-poliki zentratuz, animok eta igoz, eta objetiboa ongi irista da, mano-manoko horta, eta berba lotzen. Eskerrik asko, Josep. Dagoeneko egiten ari den lan horren ondorioa da noski aipatu duen neke hori. Jotalekoan ez hainbeste, baina gimnasioan eta lanean serio eta beltzariko da eta gero partidetan da behar bada eskotasun hori falta une batzuetan gaur etorri handiarekin ikusi dugu lehen erdian bereziki, baina azkenean garaipenak ies egin die eta lengoan ere galdu egin zuen gazte izan eta bueno, eta Joseba Izketan ari zen bitartean tanto ikuskarri berri Mari Ezkurrenak, Altunak bazirudien ja zepoan harrapatuta zeukala
eta hor etxi-etxian gainera oso pilota azkarra, pentsatzeko denborarik ere ematen ez duten horietakoa, eta ezkerre zabalean jokaldia egitera joan da, eta altunak berak sinatzeko moduko. Bai, aparte izan du da. Eta horrein berriz, errebote ingurutik, ezin jaso Tolosak. Haze bi tanto, ez? Aurreko tantoan ze errekurtso atera duen, eta hau bere-berea duen pilotaka da, eh? Atzetik aurrea pilotan bile joan, altuera ongi eman frontisen, eta hemen erreboteko zuluan, eta ezkerren jarri gaina pilota, Marizkurren. Lau eta sei. Sakea, azpi-azpitik indartsua, jaso Tolosak. Este pilota garbi bat, Berriozartarra entzat, eman dio galanta. Seu, eta ezker horna esartu. Ikara garria pilota garau. Bost eta sei, Xabi Tolosa. Atxeren gunera, ator. Peñaren sake bortitzaren ondoren pilota garbi-garbia etorri zaio. Mari Ezkurrenari eta eman dio galanta. Mari Ezkurrenak gaudo, ez? Aurreko tantoan eta guain dugu. Horren aurka ez daute usike. Kasuntan behi da, non sartu barri izan dudun airez, aurreko pilota gadan ere zein behar dozu, hemen amarreko inguru hortan pilota arrimatu, ozkakaz etorrena, hoi Marizkurrena meritu da, eta horretik hoi iken asmatzen dunen pilotari batek, eta kasuntan Marizkurrenak oso zaila da aurreikia. Peñaren sakea, partida berdintzeko aukera dute. Haze, erantzune, Xabi Tolosana. Bai, horixe. Altuna, lauter ditik, airez. Atzera Mari Ezkurrenak, boleaz. Ez da iritsi hori, pilota txarrak entzearen sartu da, ez da txapagenera iritsi. Atoz jaun, Andreo Gadoz. Seina berdin. Bai, eta nahi dut zau bilatzen dut ikote urdinek, ez? Partida aurrean, material aukeraketan esan zuen, Xabirik Tolosari kargatu bine ditzen zait gehiena nahi duena, dela, ba, bueno, bikotearen arriskoi gaundiena, dudeik ez da, Jokin Altuna da, ba, sartu behar baldin badu, sartu daiela lauterdi, bostetik edo lauetik, hortik arrisku gutxu izan barra da, eta sartu behar baldin badu izan daiela defentsan ere bai. Hor ja, bikotearen arrisko handi bat, kendu iken dio behintzat. Hori ikia lortzen baldin badu. Lau zenbaki dun pilota. Kantxan. Eta aurretik jarri dira jada. Baikoko pilotariak. Jon Ander Peña nabarmen saketan ematera eta Jokin Altuna pasatzera, eh? Ez di ez da jon sakea moztu edo airez ez da izartu errestoan. Baina erdira, zabalaldera, beste askotan ezkerpareta joarazten dio, baina bote egin dezala pilota. Eta pilota bizi die, azkarrak daude gaur, eta errestorako beti lanak zail. Einaren sakea. Eraman Tolosa, gila doa Jon Ander, etza Jonai bezala irten, atzera Mari Ezkurrena. Eroritako pilota. Jokin Sotamanoz. Azkarra idea bizi. Errau ere. Tolosa, ezkerrez osongi. Otamano bizinzia altunak eskuinez jarri da eta erki eraman Tolosa ezkerpare eta joara zizgaina hemen atzetik airea ekiditeko horreztu ez erregin Tolosak Peña bole hauna atzera altunak sumatu baitu zabalera joan azela Mari Ezkurrena txokoan iritsi eta ezker hor maioara ziz Kentzen saiatu da, urrengoa ere eraman, Tolosa. Mozxamar geratu zaio, alere ez da txarra pilotaka da. Jaso Mari Ezkurrenak, Altuna. Atzera berriz ere ibili egin behar Berriozartarrak, zabaletik, ongi eramana. Bole Altunak. Erki muitu du ba.
Orain Ormabikoa bolea, ziritsi eta moztu, eskura eman dio. Sotamanoz, Jon Altuna. Ongi gurutzatua. Eraman ordea, Altuna. Eman ea, dio galanta, haze zartada, eta jaso! Hazi tantoa jokatzen ari diren, Tolosakene ongi astindua. Eta eroi matera joan da Mari Ezkurrena, etzene matera joatekoa. Baina, azkenean galdutakoa izan da, baina zer nolako eskuzartak jo dizkieten pilotari. Tanto zirraragarria izan da, zinez, Altunak aparteko gatzarekin jokatu du, eta pilota oso ongi mugitu du, eta hemen eman dio zartada berriz, eta begira ze pilota jaso duen Jonek. Ezker hormatik erortzen ari zela, zortziaz atzetik zituen oinak. Ikaragarria. Eta gero hemen aurrera egin du Sotamanoz. Inmatera joan da. Eta ez du behar besteko kontrolik izan hor. Zazpina. Eunda irurogeita bat pilotaka da. Hemezortzi minutu. Bai, eta pilota aldatzea urdine bere pilotakin minindu, eh? Garbi dominatu du hemen atzen, Mari Ezkurrenak asko eman dio, eta nagusi izan du dio, guain gorri bere pilotaterako due. Eta bai, bueno, urdinen gatik ere ikusten da, eh? Jokin Altunak erasoan sartzen baldin bada, do Jokin sartzen baldin bada, bere ala, bera pasatzera joten dietizko bat. Bueno, ez da hilela sartu. Altuna. Sartu egin da Peña txokora. Jokinek jokaldia ez oso ona. Atzera Peñak. Ongi Tolosa. Hau oso iluna da pilota hau. Bai, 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 bai. Larru ezberdina daukera ematen bai, bai. Eh? Iru zenbaki duna dau berria. Azkarrare bai, eh? Jokinek sartu beharrekoa. Oia, gozta, baina libratu ditu. Mari Ezkurrenak, pilota honekin arazo handiagoak izan ditzake ondorengo tantoetan ere. Pilotak distira duen bitartean ibili egiten dau. Hala da bai. Eta Jonek pilota otzantxeagoak nahiago izaten ditu. Eta erroxegoak agian, eta bueno, lehenengo partien aipatzen ginunare bai. Izaten da pilota larru klase bat izaten du, larru fin bat. Pergamino gisekoa eta egia da horrek batzuetan ere bai, berria denen batez ere sentsazioa ematen du eskutik irrix dezela ikenduna. Nonta ez dozo nosongi gozatzen eskun, ies ikendo pilota horre. Eraman, Mari Ezkurrena. Ongi moztua. Hori pixkaba gorputzera, etorri zaio, eta eramaterik ez. Bederatzi eta zazpi, eta nahiko azkardoa partida, hogei minutu besterik ez. Baita, pixka bat igual pentsatzekoa zen, batez ere materiala kontutan hartuta. Bai. Berotzen hasi direnean, edo berotzen ari zirena, ja partidako pilota gatera ikustenean ikusi dugu, jo, hemen material azkarra zahogoso, eta horrek baldintzatua izaten ari da partidaren lehen erdi hau oraindik ere pilotek distira dute. Erabili gabekoak beste bi ere badituzte oraindik oso gutxi erabiliak ere bai. Piloteo gutxiko partida doa. Asko askokoa ez behintzat oraindik 181 pilotak gara. Altuna ez dio abiadurarik eman, eta zean kasartzea egin dio. Horietan ez dago barkatzerik. Kontra erasorako pilota aproposa izan baitu. Baina erori egin zaio, eta ez dakit horrein ez dute duten partida etengo. Lehen ere etorri gira, atxeden gunera, baina ez dute eten aldirik eskatu. Orain ere ez. Hor dute Gorka Santos epailea ondo-ondoan. Batika dukazu, arratsaldeon. Bueno, gaur bai, gaur lortu duzu frontoia etortzea. Orain dela bi hiru aste asmo hori izan zenuten Iruñako Labriten. Etzen posible izan, gaur familia hartuta, bai, hemen Eibarren zarete. Hoi da, hor, gainera, plaza gertziko, pixka bat
Hala, hemen gojukera ia hondiak ikusteko, eta nire semea oso maite du altuna, beraz, opari bat bezala etorri gila hemen Ibakera ikusiko partida hori. Eta, orain goz, irutzen zaizu merezi izan aldu etortzerik, ona? Ba, oso giroa edera da, ainitzekin hor ikusten dut semea, eta guk ere plazara honitz hartzen dugu, eta gainera partida oso tinkatu da, beraz, momentu gozoa. Ze irutzen zaizu, 11 eta 7 aurretik altuna hirugarrena eta Tolosa ze itxura hartzen diozu? Ba, hor, ara, astapen on bat hartu dute gorriak, orain gero behiz etorri dira besteak urdinak, guai behiz hartzen, ez da, egres, ikusten ditut bi ekipak oso azkarrak, ikusiko detaietan jokatzen dira orako partida da hundiak, beraz, ara, ikusiko espero dut partida pixka bat luztatuko dela eta plaza hartu dut dugula. Eskerrik asko bat itxata segi gozatzen, mila esker. Mila esker zuia. Iragarkietara goaz. Amaika eta zazpi, Batitia Dukasu, itxasuar trinketista handiaren hitzak entzun ahal izan dituzue, ez du nahi partida azkar bukadadin. Plazera hartu nahi du eta plazera luzatzea, ostiralean Parisen jokatu zuen. Filip Bielek eta Antion Lurok irabazizuten lehenbiziko partidan aixe. Alexis Egi eta Iñar Ugarteren aurka 42 eta 12, bigarnean Eñaut Etxeberriak eta Batitia Dukasu 40, Mati Ospitalek eta Iñaki Etxegoilek 27. Eta etenaldia egin dute 11 eta 7an urdinek, baina etenaldiaren osteko tantu garrantzitsuan alturak moztu eta 12 eta 7 eta partida berdintzea lortu dute, baita 7 eta 6 aurretik jartzea ere, baina orain 6-12 aldegin dute altunak eta Tolosak, eta bueltan ez daukate parkatzerik, partidan berriz ere sartu, beren pilota atera eta berriz ere agintzen hasi beharra daukate, erremedi hori gabe. Ea lortzen duten. Amabi eta zazpi aurretik, altuna eta Tolosa, Jokinen sakea. Indarrean ateratakoa, airez jaso peinak, baina erasorako pilota geratu zaio altunari, ez dio ezer asko egin. Zin dio kendu, eskuinekin. Kontrakantxatik Tolosa, ongi. Eta ongi jarri, eta hori ere gora. Hau ere garrantzitsua zen ba, 11 eta 7 etenaldia bezala, 12 eta 7aren ondorengo luze, hau ere honen ondorengo tantoak ere garrantzitsuak dira urdinentzat, eta hemen ba, Xabi Tolosak ongi bildu du, ez da ongi jarriz. Hemen ere berak espero baino gehiago egin du irrist zolan, ez da ongi jarri eta gora alde egin dio, eta hor dago aldea, egindakoetan ez da alderik, altunak 3 egin ditu, Tolosak 1, Peinak 1, Mari Ezkurrenak 3, baina galdutakoetan altunak bakarra galdu du. Tolosak 2, Peinak 4, Mari Ezkurrenak 5. Bai, hala da. Eta Jon.
Erra pilotaka da. Oso derra. Doido izan du lekua, baina errebotea neurtu eta eraman. Ezkerrez jotzera behartu gainera. Xabi Tolosa ezkerrez presku ikusten du, eskuinez gozakaitzego eta... Baina tira, alde batetik eskuinez beti kosta izan zaio geixiago, eta beste alde batetik ibiltzen diren pilotekin zailagoa izaten da beti. Arrotzea eta aukerakoa du peina. Atzera eta hori ere gora. Altzazulo handiak egiten ari daitira. Oso galtzaile da bintza, hasieratik. Oso hasiera kaskarra eman diote partidari, eta gero ekarri dute, baina berriz, zazpi eta seikoaren ondoren, galdutakoak dituzte, ia dena. Bai, guain aurrekoa Jo Marezkurena galdu do, bino azken txampa luze honetan pixua guruz bidea pasatzen nahi denei dutzen zaio Nander Peña dela, eh? Guain gainak golpe honetan ere begira, bat ere konfiantzari gabe tira dio golpea, eta pixka bat partiutik kanpora ikusten du, konfiantza osotara galduta. Ez da igaltzen behartutako pilota, behartu gabeko pilota galtzen nahi da, eta maila honetan, oita bide iritsi nahi izan ezkero, hankasartzea hundi xamarra da, bai. Eta ikusten du sufritzen noain, Jo Nander Peña. Olosaren eskuinka da ona, aurreratu eta Sotamanoz gainean da. Eta suerte handi xamarraekin. Baina tanto aurdin. Eroritako pilota izan da. Era bat, gaiztotu zaio. Amezketarrari. Bero, ba, aspaldiko partez tantoa. Urdin entzat. Entza, zortzi tanto egin dituzte segidan. Gorriek. Orain berriz ere urdinen pilota kantxara. Seia, erabili gabea da. Ea nolakoa den. Berri, aurrekoan berak bere pilota atera duenen, binindu, eh? Tanto mordosken ditue. Baina beste bat ateratze erabaki dute orain. Normalean, bora geixiago ematen duena behar luke. Ere bote egin dezan pilota, gortara joan da, sake hori egin darrakin, erantzunea aparta Xabina, eh? Peña, kantxo bikaina! Gauza asko zerrazagoetan egin dituen hankasartzen ondoren, zer nolako errematea egin duen orain. Bai, hankasartzen gehienak eskuinekin galdu ditu, eh? Hemen defentsan eta nahiko ongi iritsi denak eta, baina ez dik eskun ongi sartu. Bai, altunak ez dio ez arraskorik egin pentsatzen ari ginela, zer da, eta ezin kendu, eta... Hoi da, utxik eta beste batzutan ezin izan du do pasatu Jokin altunak. Hau berriz, uste Jokin berak ere, zulespero horren urrutik sartuko zenik. Beno, ba, eginak, bost dituzte urdinak. Ekai Saralegi ere hor da, ikusunen artean. Urdinek bost egindako. Gorriek lau besterik ez. Baina gorriek lau galdu dituzte. Urdinek amar. Eta orain amaika. Hau ere pilota garbia zuen, baina... Oker da biltza. Aimar, hola izola. Oso galtzaile, aurrera. Aimar, arra txaldeon. Ae, txaldeon. Pozik zure pilotariak edo zuen pilotariak egiten ari diren lanarekin. Nik uste gaurko partidu pozien ole ongo naiz, ez? Nik uste gorri gamago zantot uste, eta ez da estadistika ze markatze duten, enik amairu galdutako kontatu. Eta nik uste hola pozien ole ongo naiz, ez? Nik uste beran aldetik peina bintza oso partidu txarra egin nahi dela, pilota pila bat galtzen, maia hontan ba hola galduz, pero bezin ez. Zazpian, egon dira, berdin duta gainera. Ba, ahi, baina, ala ere lehen esan duzuan. Hasiera nintako okerra eta oinko okerra ere horto, ez eta horrein buelta ematea, ba, Jokin eta Tolosa urren izaten, ez dute, ia ezinezko, ez, eta hortik aparte gainea, ba, ematen duten sensazio, ez dute, kantxan momentu baten peina bintzat oso inkomodo ikusten dut, ikusten da pixka pelotea duzkeroa, bueno, bera dominatze dutela tantoa, baina lehen esan duen, hain mazpilota galduta, ezinezko. Amore, manda, etxita? Eta, guain arte ikusitako gimentzan eguzte bentako, dio, diferentzen, dira gehien bat lehen esan duena galduta, gota, eguzte ahimaz pilota galduta, ere eguzte dirugarren tantole izango da gorrik ituetena, gaineko denak gure galdutako dio, eta nik uste bikote honek egi gol txapelketa beste partio askoten hori gertatu zio, no pilota partio askoten bentzen bie bat ere ez dut ongi jokatu, hoi binakako txapelketa oso importante izaten da, bikote osatzeko,
eta gaurre gauza berdina. Jon jogatzeko gola ikuste dut, pelote honazten dienen eta nahiko azkar bera dominatzea basatzea, baina gero haimaz pilota galduz, gero peinan aldetik gane bazaia. Bueno, zuentzat gauza bat on bat badauka gaurkoak horrela bukatu ezkero, hau da 22ra iritsiko balira gorriak eta da Laso eta Imaz zuen bikotea zuzenean finalerako sailkatuta egongo litzateke. Bai, ni gusteuen alde hortatik an ozin gauza gertatzen dela ere bikote baintza ja finalen gizeri gizte guretzo oso importantea, esango nuke gaina bi mailatan bai, promozio mailan semifinaletan biharreko aste burun, ba, bueno, bikote bat bentzaia finalen eukitzen egiztea, gero ez ginen pentsatuko, eta alde horretik bentza pozik. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Ez dago bat ere guztuta, nola egon godala, ikusten ari enarek. Bai, poko zuzendari teknikoa. Bol xamar gehiatu zaio Joni, Polosa eskatu eta Frontis erdian jo eta baztertu behintzat, ezkerrez jotzera behartu. Bai. Mari Ezkorrenaren kontra asko balio du. Bai. Eta luzatzen eta ez da ikeragarri ebin ezker pareten eskuinekin askotan sartzen nahi da azken txampa honetan bereziki, Xabi Tolosa. Eta Mari Ezkorrenaren ezkerra, ba, urte zurte gero eta hobea da, baina arriskurik ez du ezkerrez. Zeinen erra izan den peinari garrenaren ezkerra ide hau. Ba, hainbeste galduta, oraindik ere aukera bai, sei tanto bai, asko da, baina oraindik badago erreakzionatzeko tartea. Bai, eta zuzentzen badie holako kolpea daukea biek horren beste behartzen du berezik atzelari aurkarie. Noski, oraindik aukera badauzkela. Eta bi gantxo hauetan peinak hor zabalera jodo eta pixka bat Jokin Alkonen ikuste ezkerpare taldean harrapatu dula. Hor, nahiko urruti gelditu dela pilotaren gandik, izan ere txokoan horren ongi uzten dut peinak askotan maki edo gaina indarrakin eta luze ustea txokoan, hori babesten edo, iritu zaik Jokin Altuna gelditu dela ezker pare taldea xeo, eta bi gelditan gurutzatu indio, eta oso urruti gelditu zaio, bai, Altunari pilota. Era Mantolosa. Zezarra. Bai. Era Mantolosa bikain. Zaila zen ba. Mari Ezkurrena astindu berriz ere. Zazpitik eskuin Sotamanoz gainean da. Atzera peinak ere. Hirugarren adu Sotamanoz hori ere gainean. Txokoan ez du bat ere asmatu hor. Ireki oinetara jokatu Jokinek. Eraman peinak Tolosa. Tantoko horra izaten ari da. Anoetararen zat baina oso ongi moldatu da. Zezarkaba berriz ere Jokinek. Peña Villa. Erra! Hau da bikote honen logika. Hau da lortu behar duena. Mari Ezkurrenak agindu eta peinak aukera garbien bila joan, ongi aukeratu eta bukatu. 11 eta 16 hau oraindik ez da erabaki iragarkietaragoaz. Amaika eta amasei. 269 pilotak da besterik ez.
aurki 29 minutu. Partida kaotiko xamarra jokatzen ari dira urdinak eta al ere oraindik ez dute joana partida. Ala undikoak dira eta olatu bat harrapatzen baldin badute hauek euskaro noraino joan daitezke. Ala da baita, ematzen do gainei elkarren arten itzein ote duen edo ta peña nonta aukera oso garbi ez dauken marezkurren nahi utziko diola, eh? Ala ematzen do aurreko tantoan behintzat hori indue. Ta garbi garbi ez duen ordun errematen bide joan. Euskarakoren oski garbi dominatu beharko do marezkurren. Oitan, erne hotzen da joan beti, zabal aldera, luze xamar. Atzera, peinak, saietxetik. Mari ezkurrena. Errau ere. Altuna sartu da, biladoa Jon Ander. Soko handeja da, eta tanto. Jon Ander rekorre. Oso zaila zuen sartu den lekuan sartuta ez zerronik egitea. Ongi heldu da Jokin eta ez du barkatu. 17 eta 11. Oraindik ez dute galdua, baina hemendik aurrera ja olatua berehala harrapatu beharra daukate. Txanpa berehala hartu beharra daukate, bestela eta gainera lengoan partidek, galdutako partidek ondorioak ateratzeko balio izaten dute. Atzo gertatutakotik aterako dituzte hain segur Elordik eta Zabaletak eta Altunak eta Tolosak ere atera izango dituzte lehen jardunaldian gertatu zitzaionekin. 12 eta 4 aurreten joan ziren eta hor izan zuten ondorengo tantoetan hotz xamar Altuna edo Tolosari behar bada gehiago ditxo utzi eta gero partida irauli egin zen. Eta hemen saiatuko da Altuna alakorik gerta ez da din. Bai, ala, ematen do. Partiu gorra, ordun bezin gorra ere ez joa, eh? Gauzere, ala da, bino, bai. Dudik ez dago Altuna eta Tolosak eartitzen izan duela, eta zeinta bereziki Altuna gaina honek partiu eta earti irakurtzen ditu, bada, gizein behar du momentu bako izan, eta perak ere esan du materiel aukeraketan ere, bai. Nik nire ondorioa gatera ditu partidu hartatik eta saietoko nez berriz ez da dingertatu. Hor, oinak airean zituela, jo behar izan du pilota eta Zabaleko arrastora joan zaio 12 eta 17. Garrantzitsua zen tanto hori ere. Oso, hemendik aurrerakoak denak izango dira garrantzitsua, baina hori ere ala zen. Bai, atxeden aldi horta abantailetxo horren politekin joatea latzalitzeke gorritzako. Peña, izen bat idun pilotarekin, oso gutxi erabilitakoa. Hirugarren tantoa da hau. Eroritako pilota, peinak Mari Ezkurrenari utzi, honek berriz ere eskuinkada indartsua. 9tik eraman Tolosak. Jon. Ongi. Ikain kendua. Eskura etorri zaio, atzeratu Jonek. Jon Ander. Sokoan erki, ederki, eman egin dio eta ezkerro horban sartu du. 13 eta 17 eta ez aldute partida eteteko unea horriek. Zagin guan dela gutxi eten du, nahiko bineo, bai. Partidu arriskutsu eda ola ikusten da. Bai. Zan bezala pilotak ere azkarra die, ez da pilotoen luzeik ikusten eta pixka bat atzelari bat ikusten da atzelari batek ez badu arrotzen, aurrelari hok aire sartzen diela eta bata bestea arazotan jarri dezakela. Berezik joan gehiotan pasatu da Altuna, pein arazotan jartzen. Eta azken tantonetan esate baterako Mari Ezkurrenak ez du pilotak da ikuskarririk jo, baina lasaixeago jokatu da nik uste eraginkorragoa dela Jonen jokoa. Ez baitauka dena ematera joan beharrik pilota urrun jartzeko. Eta kontrola askotan galdu egiten duen matera joaten denean. Pilotak adabaten puskatza joaten denen ordun galtzen ditu. Pilotak gehienak nik uste. Peñaren sakea indarrean ateratakoa, eraman Tolosak aukerakoa du, ez pasartu. Eta ezkerrez jo beharra izan du Mari Ezkurrenak. Peña, ez diokendu Altunari, atzera. 8tik Jon. Oso goian zen, baina barruan. Peño guain ere hortara xion da, lasei Altuera eman, eta Jokin Altunei kentzea. Peña.
Iñaki. Mari Ezkurrenak, Eutxi. Asko ematen, Mari Ezkurrenagoa. Asko ematen ari da, bai. Peña Villa doa. Ez du gurutzatu, Jaso Amezketarra. Leku eskori gabe, baina eskuinez. Ongi eskatua. Ez du gozatu, bildu Jokine. Jon Ander. Oso jokaldi zaila zen hau, inork egitekotan honesek horrelakoak, baina Txapara aldegin dio amalau eta amazazpi. Eta dute etengo orain ere. Ez du etengo, ez? Zintzurra guztitzera, etorri dira. Partida pixka bat geldituko dute. Baina epaileak orrondoan dituztela, eta ja, etenaldia eskatu edo kantxara itzuli, esan diete. Bai, azkeneko tantoatan eta urdine bere pilotakin gehiotan lortzen nahi, die, nahi duena, eh? Jokin altuna urrutik isartu da hiela. Eta bestela, pazientzia, hemen atzen euki, Arezkurna kolpe bizia aprobetsatuz, atzen euki, Xabi Tolosa behartu alden guzie, aukera oso garbi etortzen bada ordun errematera, bestela, segi lanen. Hori garbi goiten nahi diazkeneko tantotan, oan jokiere nondik sartu behar izan dudun, sartu denetan, oso urrutitik. Beste pilota galdu eta oraindik aukerekin. Bai. Jaso Tolosa geroritakoa, Mari Ezkurrenak, Cesar Palaberrizer. Zuzen asko erreboteko zulotik, eraman Tolosa. Bikain Ezkerrez. Ematera joan da hor, eta hor, ja, kontrol pixka bat galdu egin du. Ezkerreroan. Arro, arro, ongi. Tolosa seiter ditik. Ezker Ormarantz berriz ere, peina sartu da. Tanto garrantzitsua oso. Altuna urrundi. Oinetara jokatu nahi dik orain. Ezin pasa peinak. Ez da esertu jokin. Ezker sotamanoa, Tolosarrak. Hau ere, asko ematen. Asko. Berrio zartarra, baztertu gainera. Egan man, ordea. Ez du asmatu peinak. Atzeraka etorri eta moztu berriz ere. Atzera jokinek. Jokin du, eh? Ongi bihurritua. Erki bildua. Ordu aukera Jonek. Sotamanoz Tolosa. Geutsi baino gehiago. Boste terdira eta ezkerrez diotzera bortxatu. Hoxe da, partidu hasieran espero ginuna, bai, eh? Bai, bai. Tanto hau, tanto tan ikusten aigan, ha. Bari Ezkurrenak agindu, altunak urrundik sartu behar. Sari eusten. Indartzu. Eta hasieratik esaten genuen urutinek zefidakortasun erakusten duten hor egon daiteke gakoa eta ala hundi erakusten ari dira gaur ere zefidakortasuna luzaroan galdua izan dute baina hor dira irutantora eta bira jartzeko aukerekin altuna ongi eskatua atzera Mari Ezkurrena ikaragarri ematen ari da orain ongi moztua Jaso altuna atzera Mari Ezkurrena lekurik izango aldu. Ez dakit ez. Eraman hori ere. Leku askori gabe. Altuna boleaz. Ezen lauen. Jaso. Txeda berriz. Atzera Jonek. Ikara garri ematen, Mari Ezkurrena. Eusten Tolosa. Txokoan pausatu oso garbi. Altuna gatzeratu ezin bukatu. Jokin, atzera,
Anton Egasko balio do. Eta Mari Ezkurrena eso tamanoz ezin jaso. Altuna lasterka txikian abiatu da aldageletara. Emezortzi eta amalau. Garrantzitsua zen tanto hau. Dena airean da oraindik. Aldea haundia da. Baina partida hau ez dago erabakita. Azken utxartera goaz. Emezortzi eta amalau aurretik dira Altuna eta Tolosa. Eta, bueno, partida pilota ederki ikusten ari zarete, jokoa ederki jarraitzen ari zarete, pilotaren hotsa ere ederki heltzen zaizue, Ameren kokapena, guztia oso lortua dugu, ezta? Beno, ba, horren guztiaren arduradunetako bat, bidegileetako bat, aitzindarietako bat, Fernando Lopetegi errealizatzailea izan da, eta erretiro hartu berri du Fernando, lengo ostiralean egin genion agurra. Eta hemendik eupada bat eta besarkada bat Agerre adiskideari eta eskerrik asko. Besarkada handi bat bai. Xabi Tolosa erratiotara baino eskerrera berriz, eh? Eraman Mari Ezkurrenak Altuna. Luze Otamanoz ezin eraman jone. Emeretzi eta malau. Baikusiko du, estutu dituelen aipatu duzon berme hori pixko bat galdu duenen gaizki bilidi urdina, baina berreskuratu duenen fidagarritasun hori ikusten da zenbat estutzeko gaidien, baina seguraskire berandugi eta hauen gorrila bere pilotatera du, hau ere azkarra da, eh? Gorri pilota hau ere. Eta urdinekin, ba, txapelketa osoan ari gara hori ikusten. Bai, pixka bat, bai. Txampa hartzen dutenean, ez da erraza hauei eustea. Oso zaila. Oso, oso zaila da, edozein entzat ere. Baina, berriz ezkerrera, no, eh? Bola detan, asko galtzen dute. Eta bai, Xabi Tolosa orain pilotaka da ederran jotzen, eta Altunaren ormabiko hau, dotorea izan da benetan. Hogei eta amalau. Egoera zaila girauli izan dituzte aurretik ere. Hau ere alaxe da. Egoera zaila. Bai, eta ze denbora gutxi zenbat hildo guen berriz gorrik, eh? Pilotaka da gutxi beren pilotatera eta pilotaka da gutxi behar izan dute hiru tanto jarraian itzeko. Eta jokinek ikusten dare bai, pixka bat neurriko pilota hartzen baldin bado, arrisku ikaragarria dauke, gaur ere. Ez ditu asko egindakoak, batzuk asko galtzen ari direnean, asko egin beharrik ere ez da izaten. Sei ditu eginak, garaiotarako eta Altunaren zat ez dira asko. Baina irutik aurrea zema pilotak adartuiko, oso bai, gutxi. Bai. Bai, oso gutxi. Peña, ezkerra idea luze. Horre ere ezin pasa. Altuna, erki moztua. Eta Peñak gora. Defentsan, orokorren, ez da bigun den hitze, baino sendo behintzatez. Bigun txamar, bai, bigun txamar. Zindio. Zindu ies egin. Hori da. Altunaren amaraunetik. Jokinek ezer askorik egin gabekoetan ere da amalau galdutako zenbatu dizkie gutia da. Peñak zazpi, Mari Ezkurrenak beste horren beste. Asko dira. Zin dortik atera ez, eta gainera galtzen, bai. Zortzi tanto erreskadan egin beharra daukate, txapelketatz kanpo, gera ez daitezen. Altunaren sakea, Peñak boleaz erantzun. Mari Ezkurrena. Antxe Xabi gora. Bai. Ez ditu galdutako asko, ez? Gutxi. Hau hirugarrena izan du. Bat eramateko sakea. Eta beste bi pilota garbiak, baina gutxi dira. Hainbeste bultzatzen duen bikote baten kontra. Bai, ala da, bai. Bai, kontutan hartu behar da, ez partidu guzin, bino partiduko zati handi baten ere hemen asko behartu dula Mari Ezkurrena.
eta sendo eutsi dio. Hemen batez ere eskuinekin bino gehion gaur iritsi zait partidu oso na ezkerrekin nahi dela iten. Hemen atzeko zulotik ere pilota oso zailek atera ditu. Peñaren sakea. Ai, Ozkaikia joanen da partidu zintziar joan da Ozkaikia Peña saketik. Altuna startu da. Jon Ander. Arro, arro, tira. Josu fritzen nahi da, eh? Horre eramandunen ere bere arpegiari begiratuta ezin bezala esaten zen. Beno, ba, gauza garbitzen ari dira urtengo binakako txapelketa nagusian. Badakigu apirilaren bian Iruñeko Nafarroa Arena pilotalekuan izango direla Iazko txapeldun ordeak, oraindik ere txapeldun orde direnak, Laso eta Imaz. Badakigu Peinak eta Mari Ezkurrenak ez dutela final hori jokatzerik izango, aukera matematiko guztiak galdu baitituzte gaurko porrotarekin. Eta bigarren bikotea falta zaigu. Hala da. Bigarren bikotea Altuna eta Tolosa edo Elordi eta Zabaleta. Bi bikote horiek elkarren kontraiak lotatu datorren asteburuan irabazten duena finalera. Hala izanen da bai, eta hori ikusteko izanen da finala Baiko eta Aspe arteko Baikoko bikote bat eta Aspe enpresako beste bikote bat izanen da, eta bai, haien artean erabakiko da. Eta bai, partiduri dagokionez alaxe da, erritmo askotan urdin jarri du, baino partidu irabazteko pilota gehiegi galdu du ere bai, eta batzutan behartu zien, baino beste batzutan ez zien behartuk, eta Altuna Tolosa bezalako bikote bateri hori ematen badizu hauek ez dute barkatzen. Bikote sendoa da berez Altuna eta Tolosa, eta gaur ere erakutsi du. Gaur Peinak eta Mari Ezkurrenak irabazi izan balute ina puntuko berdinketa hirukoitza izan zitekeen, ban puntu banarekin ere bai, eta hor ba matematikei begira hasi beharra zegoen, baina honekin ja matematikarik ez dago. Datorren igandean Bilbon 22 egiten dituena finalean izango da. Tolosa, Altuna eta Tolosa edo Elordi eta Zabaleta. Horixe erabaki behar larun batean izango da. Labriten eta Laso eta Imatzen artekoa, eta ostiralean berriz badakizue Larraintzarren izango gaituzuela promozio mailako finalerdi erabakigarriarekin, alde batetik Bakaikoa eta Morga Etxebarria Zabala eta Kaskoeren aurka, eta bestetik buruzburuko aurrekanporaketa Elezkano eta Etxeberriaren artean. Baikoko aurrekanporaketa bat ere izango da egun berean, han Agirrek eta Alberdik iazko promozio txapeldunak jokatuko dute. Eta Elena, zauzkagu bai, begibistan, baina protagonistarik ondoan bazuneu, aurrera. Bai, Jokin Altuna, zorionak. Eri asko. Bikote sendoenak irabazi du partidu hau. Bai, hala izan da, eh? Oseratik esakon dukegu oso ondo sartu gara partidun. Lehen esan ez dena, ez? Jonen kontra ez dakit, baina pelota aurren oso oso gutxi justiztu, eta zai da, ez? Urrutitik enda askotan arriskaten aste bazea pelota asko galtzeko artea, eta bueno, bagenek igun partidu zorio emar genula, guko pelota eman, nik uste garbi guzti zara pelota azkarragokin beak edude gehiago zeukan, lurren gehiago biltze zan, eta pelota lasaixiokin, ba, goto jartezien da Jonek emingi dut jozibun, ez? Osa honuke, partidu egin behar zan indaula eta oso kontentu. Tanto gehiegi egin gabe, alde handi xamarrarekin joan zarete marka gailu. Bai, ala da, baina, zen zango izut, pelotan ez da izaten dena tantoa bukatzea, tantoa bukatzeko aurretik gen lan asko behar da, eta gu gaina aurreko gaztean esan unez, jotzaiek ez geha, eta hor duen igual pelotazo batez asko jo behar ditu, asko harrimatu, da askotan kanpotik hain errez ikustuzten lan asko inez, eta da esatetena, partio irutzen zait oso oso kompleto hain deula, behaien oparik dudik ez pixatu bela emaitzan, baina oso oso kontentu gaude. Eta esaten ari zaren guzti horren adibide izan daiteke, zuen 18. tantoa, 17 eta 14 zinaten, berak bi tantora jartzeko aukerarekin, Mari Ezkurrenak ikaragarri dominatu du, sekulakoak eman dizkio, eta tira, Xabi Tolosak utzi dio bikain. Lehengoan esan zenuen, pilota aukerak eta egunean konfiantza guztia zenuela Xabi Tolosarekin, naiz eta hogetan aurreko igandean gertatutakoa gertatu, eta gaur ere bikain erantzun. Halaxe, ez? Azken finean, pelot, bikote guztik, semifinala eta iristezean, nik uste lan
hau dikoteka da, talan kompleto egin behar dela, partidu batzutan, ni, bea okerxe ondanen nik tiraet, eta beste batzutan nik justuzio gona izanen beak irau, ez? Eta konfiantza osoan nun, lehen honesan nun, azken finen lehen gertatu zitzaigunak, ba, bueno, nik uste pixu esente haukizula Xabiri pasazitzaionak, baina Fede guztien euken olako ezer ez bat zitzaion pasatzen, beak gaur bere partidu ingozula, ez? Saun nuke bigarren txapelketa izateko lehen mailan azken finen esperientzia ondia idaleak usten da partiduotan ikustea, ez? Lan askoin, atzeko zulotik gene, ezkerragin nahita zabaldu jo pelota, abireko pelota asko kendu, eta bueno, esatetena. Nik uste txapelketa latzai gelekien da, eta bueno, partidu bate gaude finaletik, da tope segatuko gea. Laso eta Imaz jada finalean daude, eta orain jakin behar dugun oren kontra jokatuko duten apirilaren bian Nafarroarenan. Altuna Tolosa edo Lordi Zabaleta? Alaxe, bueno, guk nahi gu izatea, bueno, gaur aukera genauken eliminatuta behatzeko, bueno, beste aste betez bizik egongo geha, eta bueno, igandean gu dena matea jongo geha, esan nuke, esat nahi dut oso oso guztan ezela Xabikin jokatzen, bere lan guztik, nire lan guztik, kiston giroa gartzen nahi dut frontoian, da, bueno, ilusio handien golitek, ez, apirien bin Iruña neotek, irutu zait, txapelketa latzen deula, baina, bueno, azken pauso gartzen zaigu, eta ea gaigan hori lortzeko. Zorionak, eskarrik asko. Eskarrik asko. Gaurkoa galduta ere aukerak izan zitzaketen Altunak eta Tolosak hirugarren jardunaldian beraiek eta peinak irabazita bana beraiek eta Laso irabazita. Hori da, bai. Orduan bana eta gero tantoa berasari begiratu behar. Tantoa beras ona zuten gainera okerrezpan hau. Eta, bueno, orain ja esan bezala matematikei begiratu beharrik ez dago. Hil edo biziko partida izango da. Eta estatistikak erosiagorak utziko ditugu, orain Xabi Tolosa prest dago eta. Xabi Tolosa, zoriona. Bai, eskerrik asko. Pozik zaude. Bai, beharko egon. Azkenen partida hau irabaztea lortu dugu, urrengoa irabazi ezkeo finalean egongo geha. Maia ona ematen egia kantxan, nik uste joku zosondo gaudela, eta sentsazio honagin, urrengo igandeako debai gokin, eta bueno, aberrola jarraitzen. Nik uste dut partiduak aurrera egin duen neurrian hazi egintzarela ikusi eta marezkurrena sekulakoak ematen aizela eta zeu aizinean eusten eramaten eta horre konfiantza irutzen zein neri eman dizula eta konfiantzaz gainezka maitu duzula irutzen zein. Bai, saiatu naiz ba seguru jokatzen, atzetikan ba peina ikendu batez eta aurretikan ba pixka pelota astintzen da behar ba lehengo igandeko txispa edo jotzea juten itzenen, enitzen euneko jotzea juten gaur. Hankak eta ondo nitun, sentsazionak eukitu, baina beldurra neukan pelota zon bat euneko ematea junda berriro berdina gertatuko tozitza egiten, da nik uste horregatik anakaso igual pelotai belozia eutxiko eman diotela, baina bueno, zuk esan bezala partidu aurra junda neinen, pixkat soltatzen gu naiz, ba, partidu okatzeko ere denbora utxio gatzalako, eta horregatik akaso eman diogu iso. Garaipen honen kakoa zuretzat? Seguru jokatu, aldan gutxina galdu, nik uste Marizkurren nahi dezente harrimatu jotela ezkerrea, eta behin ezkerrea harrimatuta, ba, Jokinek aurren pelota harrapatu dune, ba, beti bezala tantoa dotore bukatu, eta bueno, zuzen jokatu, seguru, eta alik eta pelota gutxina galdu. Eta gauza korrela, Xabi, zure bigarren binakako nagusian finaletik partidu bakarrera zaude. Bai, txapelketa asteako nahu esango baliate enun sinistuko, egia esan izan duten bezala sekulako aukera etorri zait nik uste nire momentu honen, Jokin Altunakin jokatzen nula esan ziatenen aukera hau euneko honen aproetxatu nahi nun, eta alaxe egin eziten ez da, gauzak alik eta hobeto nahin, kantxan alik eta hobeto nahi biltzeko, eta bueno, behintzat galdu irazin ere buruakin lasa egin ditu, eta ni uste gustuan abiela ilusiokin eta lortzen egin izela nire helburukin. Hasi zara finalarekin ametxetan? Ez, azkenen finala hor dago, helburu noski finala dukeu, baina hemen partidu bat ira zigarra dago, Elordi eta Zabal eta bikote ikeragarria da, berriz behaien aurka Bilbon jokatuko genuen, jokatu genuen behaien aurka Bilbon irabaztea lortu genuen, baina ez duz. Partidu oso gorra izangoa, eta bueno, haber gauza nola dihoa zen, eta azkeneko aldin behaien kontra jokatu genuen bezala, seguru eta gogo izugarrekin jokatuz partidu irazta lortzen. Zer moduz amaitu duzu fisikoki? Ondo, hanketatik oso ondo,
ez dut inungo momentun ba kalambre edo sobrekarga oitako bat sentitu. Bai, pixka beldurrakin egin nahi zela horregatik, baina, bueno, bestela oso ondo, eskutatik gande, bueno, sotaman batzutan ba, golpe fuerte batzuk gai, baina, zer, zikandeako euneko eune juteko modun, eta, haber, gaur bezala, ba, gure joku maia hobena emate duen, eta irabaztea lortzen. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko, edena. Xabi Tolosaren irribarrea! Pozik dau. Gustura, gustura dago. Lehen da biziko txapelketa iaz jokatu zuen Ezkurdiarekin eta playoffetan sartu ziren, aurten Altunarekin bigarrena, final erdietan sartu dira eta azken jardunaldira bizi-bizirik iritsiko dira gainera. Estatistikek ea zer dioskuten. Altunak 6 egin eta 4 galdu, ez da distirarik handieneko partida izan amezketarra entzat, baina egin beharreko lana ongi egin du. Peinak 5 egin eta 7 galdu eta aukera on asko galdu ditu Alferrik eta defensan ere oso bigun aritu da. Piparetaz bat egin du. Altunak, Dejabaz beste bat. Airez 2, Peinak 5. Moztuta egindako bi ere bai, Jokinek. Tolosak bat egin eta 3 galdu, Mari Ezkurrenak 3 egin eta 8 galdu. Jokaldiz Airez egindako inakoa izan da Mari Ezkurrenaren bat. Tolosak bat egin du atzean, 2 Mari Ezkurrenak. 428 pilotaka da, gehien Altunak berak, 125. Tolosak 92, 47 minutuko iraupena. 22 eta 15 eta Jon Mari Ezkurrena jada txapelketatik kanpo, triste izango da mutila. Bai, hala ematen du behintzat, Jon Mari Ezkurrena, triste? Bai, oso, triste eta oso haserre ez. Bueno, ez du gure mailik eman, eta bueno, ez dago besterik kalean gabe. Galdutako 15 izan da nekez irabazi daiteke partidu bat. Bai, hori izan da, ez azkenean haiek tanto gutxi egin dituzte. Piloteo, bueno, denbora askoan, piloteoan gu agintzen genuen, eta bueno, pues pena zen ez genuela hor tantoa bukatzen, eta azkenean ba, gure faio batekin bukatzen zen tantoa, eta horrek ba, pena. Bueno, behar bada urtengo txapelketan ibili zarete bikotea osatu ezin da, ez? Adibidez zeuko ondo jokatzen zenuenean, adibidez Jon Anderrek ez zeukan bere unik onena eta alderantziz. Gaur ere ez alda horrelako zerbait gertatu, ez? Bueno, berriz ere bikote gora beratxua bezala ikusi dugu. Bai, bueno, bueno, ni txapelketan zehar egia da, ba, eskutako mina pasaitu dela, hor 4-5 jardunaldi ba ezinian ibili naiz eskutako minez, gero bai pues pozik nago buelta mandio dalako, gaur ere ba golpea lasai tiratu diot eta eskutatik ba oso ongi nago eta bueno, jokuz ez naiz bat ere gaizki ikusten, baina bueno, faio asko gutxiago egin dira Jokin eta Tolosa bezalako bikote bat dira azigo. Eta ja da aukerari gabe, txapelketatik kanpo, Jon. Bai, pena da, ez? Bueno, gero pasatakoa pasata hortxe geunden gure esku zegoen gutxi gora bera, ba, bueno, azkenengo, behintzat azkenengo partidu horretara ba, bizirik ailegatzeko, eta bueno, ba, aurrekoan kaleratu gara, ez dago esterik, hau jarraitzen du, aurrera doa, eta bueno, orain beste gauza batzuk prestatu beharko ditugu. Animo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Pero,